Las chicas de Pasaik, bi dira, pasaren urtean bakarra izan genuen gurekin, eta orten biak, zinemaldiak ala ahalbidetu digulako. Bi lan dituzte, erakusgarri, eta bi horietaz, eta beste hitz egin nahi dugu berarekin, ereiekin, horregatik handitugu hemen, bai Maria eta bai Maider. Kaixo biei? Kaixo. Bueno, azteko da behin, ostiraldean, ez da nahi duzen duten gure hormek, eta ohiko galdera izaten den bezala, zer nolako harrera izan zuen, nola ikusten duten jendea, nola ze komentatzen zizueten gero? Bueno, guk oraindik ez daukagu esperientzia handia paseetan, orduan ez daukagu olako kriterio bat, baina, bueno, sentsazio onak ingeratu ginen, sala beteta egon zan, de hecho, jendea kanpoan geratu zen, eta orokorrean komentario onak, eta ibiltu zitzaigun harrera lagosoa izan zuela. Diferente da lagunei erakustea, baina ez dakit pantalla handian erakustea zer nolako esperientzia da? Bueno, ba, atsegina, ez? Azken finean zure lana aldeen baldintza honenetan ikustea, ba, beti da atsegina. Ez da harrera ona, bueno, nik uste doituko zaretela, zeren gure horme kale begiak izango duzu oitzeko aukera. Hain justu, Zabaltegi sailan ikus daiteke gure hormek dokumentala. Uste dut gaur duzuela azkenengo proiektzioa, kimoa katalogoan ere sartu dute, eta ez dakit hori ere zuentzat positiboa den, alegia, ibilbide bat ari da pixkanaka hartzen dokumental honek, eta izango duzu hainbat leku erakusteko. Bai, bueno, hori komentatzen duen aurreko unean Mariak eta biok ez, ba, azken finean kimoak ekalbidetu digula zinemaldian egotea, ze guk onelako, bueno, guk lan txikiak egin ditugu orain arte, eta lan txiki hauek, ba, adibidez, zinemaldira bidaltza ez genuen pentsatuko, ez? Eta, bueno, ba, nik uste kimoakek aukerari eman digula, bai. Eta espero dugu, ba, hemendikan urte honetan zehar beste aukerak ematea. Gure hormek dokumentalarekin jarraituko dugu, pixka bat kontatzen duenean barneratuz, gehiegi esan gabe, jendeak ikus dezan. Baina bertan, familiako etxeen hormak eta emakumezkoen ahotsak dira protagonista, eta, bueno, zer nola eta saiatu zarete historio hau islatzen. Pixka bat kontatu iguzuen nondik nora datorren ideia, eta gehiegi esan gabe, zer kontatu alduzue dokumentalaz? Bueno, filma enkargu bat bezala jaio zen, 2016-eko hiriburutzak zeukan proiektu bat muralismoaren inguruan, ditzen zena hormek diote. Orduan, proiektu honen inguruan proposatu ziguten, ba, ikusentzunezko pieza bat egiteko hormek diotenaren ideia honekin, ez? Eta, bueno, Maider eta biok hitz egiten hasi ginen, nola egin planteatzen, eta bere ala ikusi genuen, ba, gure ez genuela kaleko pintadak eta horrelakorik filmatu nahi, baizik eta, bueno, guretzako hormen ideia honek, ba, etxeko espazio ekartzen zigula burura, etxe barruko hormek diotena, eta bestalde, bueno, gure guk hormekin daukagun erlazio hori islatzeak genuen, baita ere espazio publikoko hormekin daukagun erlazioa pixka bat ikutzen zaiatu ginen, eta azkenean horrek eraman gintuen gure etxe barneko emakumeak erretratatzera. Pixka bat modu intuitiboan asko planifikatu gabe. Gustatzen zaizu esperimentatzea, gustatzen zaizu grabatzea, eta gerora ondo aukeratzea. Baina jakina da, gai nahiko unibertsalak lantzen dituela berez dokumental honek, eta akaso, gurean ez ezik, nazioarte mailan erakusteko moduko ere badela. Bai, bueno, nik uste bai, ez. Egia da, ba, etxean beti ikusten direla hainbat gauza ez dienak kanpoan ikusten ez. Adibidez, guk Donostiako kaleak erretratatzen ditugu, eta berriz izendatzen dugu emakumezkoen izenekin eta bar. Baina, bueno, bai, nik uste kanpoan hemen bezala ulertu daitekela laburra, bai. Kontu da, aipatu duzuzuk, zinemaldira zatoztela berez lanik aurkeztu gabe, kimoak saila dugu, bezatean dugu kale begiak proiektua, hau ere 2016-arekin loturik, eta hau, belodromoan, eskainiko da, pantalla handia, aipatzen zigun Koldo Almandozek programa honetan nahi duela bere fin laburra pantalla handian ikusi, ez dugu esango zergatik, baina zuek ere nahiko duzu erakutsi La Chica de la Luz izeneko hau, historio ezagun bat kontatzen duena nik uste ere unibertsala, baina Donostian kokatua. Hori da, bai, ba, bueno, guretzako, hori, gure hormek bezala La Chica de la Luz belodromoan ikusteko aukera izatea, ba, izugarria da, ez, gaina hori, baldintza oso honetan, ze pantalla gizero handia da. Jende askoen aurrean. Jende askoen aurrean, soinua oso ongi landuta dago, eta, bueno, ez dakit, goa daukagu, esan zez dugu orain ikusi pelikula osoa. Ez duzu ikusi? Besteak ez dituzu ikusi, zuena noski baiet. Hori da, beste piezak ez ditu ikusi gurea, bai, noski, bestela.
aipatu berdu aste azkenean eskainiko dutela Belodromoan eta beraz baduzuela nahi duena mintzat adi ibili eta aukera ikusteko. Zuri galetu behar izut maia, zendiaz gurekin izan zeinenean, La Vendedora ambulanteri buruz aritu ginen, eta pixka bat, ez dut esango harremana duenik, La Chica de la Luz egin, baina bitxia da nola, bietan emakume protagonista eta bietan nola historio hori, bera, ez dakit, bai da gai batzuk landu nahi dituzuenak eta bereziki La Chica del Pasaik aukeratzen dituenak islatzeko dokumentaletan. Bueno, osea, azkenean La Vendedora ambulante La Chica de la Luz da, ez? Horregatik. Bueno, behin, osea, hasiera batean bagenuen ideia bat, eta nik uste ideia hori, bueno, alden nenean islatu degula La Chica de la Luz ekin. Eta, bueno, izenbura bat orkigu, azken finean, argiak gure laburrean garrantzian dialdelako, eta emakumeanetan argiaren presentzia horrek, ba, bueno, La Vendedora ambulante izan ordez, uste genu sugerentagoa zela La Chica de la Luz deitza, eta, bueno, bai. Ez dugu gehiagia esango, baina bai esan daiteke La Chica de la Luzeko protagonista txinatarra dela, txinera ere entzuteko aukera izango dugula dokumentalean, eta nik behintzat, eta usatago bai ikusi daitekela sarean, pixka nola grabatu zenuten, nola saiatu zenuten Donostiako gaua jasotzen, nola agertzen diren baitare, bueno, parrandazale batzuk, eta beste, eta nolako izan zen hori errodatzea Donostia honetan, non gauetan pixka transformatzen den. Bueno, guk La Chica de la Luz edo La Vendedora ambulante korto hori grabatzen hasi aurretik, baneukan esperientzia bat gau ez Donostian grabatzen. Eta guretzako izan zen oso esperientzia bitxia, ze ez genuen espero horrelako fauna topatzea alde zarrean, ez? Askotan igual zu horreki hor barruan zabelako eta ez dezulako la ikusten eta batean hori hartu genituen irudi batzuk eta esan genuen, bueno, itzuli behar dugu gau ez filmatzera izan ere, ba hori, iria, osea, desitxuratuta ikusten duzu, beste, ezakit, iriaren beste ikuspegi bat dago hor, eta gainera beti, gau ez beti gertatzen dira gauzak, ez dago, ezakit, horrelako giro berezi bat, eta, bueno. Zuk uste duzu, ikusten duen jendeak eta Donostian parranda egin balin badu, beste hiri batzuetan bezala, ziurrenik, topatuko dela, dokumentala honetan alegia, pentsa dezakela, ba, ni ere hor tartean egon nintekeen. Nik uste, guri gertatzen zaigun bezala, zatituta egongo dela, ez? Ikusi, alde batetik identifikazio bat eukiko duela, eta bestalde ere, eta hori lortu genuen, nahi genuen ere bai, pertsonaia atzerritarraren bitartez, nik uste, ikusiko duela identifikazioarekin, baina baita ere distantzia batekin, ez? Distantzia kritiko batekin, espero dugu. Zurekin sakonduko dugu segidan, zeren zinea.eus ataren aritzen zara blogari moduan, eta bereziki, zerbait aurrera duzugu maila lengoinik, diferentea dela zure bloga, besteen aldean, eta zer saiatzen zara blog atari honetan erakusten zeren bideo batzuk ere igotzen dituzu, pixka labur bada ere, jendea sardadein zinea.eusen. Bueno, ba, blogean parte hartzea proposatu zegoenean, nik bere ala pentsatu nuen ez nuela idazteko gogorik, ez? Batez ere azken aldean oso lanpetuta nabilelako eta pentsatu nuen bueno, ikusentzunezko piezak egiten jarraitzeko aitzaki bat izan litekela, ez? Eta ba, estatu mailan zinemaren inguruan dauden aldizkari asko, egiten dutegia duela pare bat urtetatik, bideo saiakerak edo horrelakoak, ez? Eta zinemaren inguruan idatzi hitz egin ordez, ba, ikusentzunezkoaren bidez hitz egitea, ba, filmen zatiak berriro montatuz, eta bueno, horrelako ba, ikusentzunezko hausnarketak egiten, eta gogoan eukan, ba, hemen Euskal Herri mailan ere horrelako zerbait egiteko, eta gainera beti montatzean eretzako plazer bat da, eta gustatzen zaizkian pelikulak berriz bisitatzea ere bai, oseak, hori izan zen pixkan bere proposamena. Zuen berezko izaera, zinemagilea bezala, esperimentatzea da oinarria? Bai, bueno, nik esango gure arteko elkarlan honetan bai, nik esango nuke bai. Gaina, biren arteko lan honek beste bide batzuk ekartzen dizkigu esperimentatzeko. Badakit galdera tipiko, topikoa izan daitekeela, baina guk ere jaso nahi dugu zurolako botaka saioan. Nondi dator Las Chicas de Pasaik izena? Bueno, ba, Las Chicas de Pasaik, Mariak eta biok ja hainbat laburrein genitun elkarrekin, eta pentsatu genuen ba, beharrezkoa zala ez, izen aman komun bat ukitzea. Eta, bueno, ba, Las Chicas neskak gehala jakitean egen ulako jendea jakin zezan,
eta Pasaik, ba, bueno, garai hartan Mariak ikasketa batzuk etena izan arte derretan, eta, bueno, artista baten testu bat irakurri zuen, non artista honek estatu batuetako hiri Pasaik hiriko ruina batzuk monumento bezala bisitatzen zituen, eta, bueno, ideia hori gustatu zitzaigun, nola, ba, monumentuak ez diren horiek monumentu bezala berri zendatzea eta balio desberdin bat ematea, orduan, bueno. Zeharo izen artistiko, beraz. Ezin dela aztu, Las Chicas de Pasaik direla, baina Maia Elorza eta Maider Fernandez direla ere azpimarratu behar. Bukatzeko, baita ere zinemaldian gaudenez, galdetu behar, ez dakit, hainbat pase, aipatu dugu gaur azken proiektzioa, eta zinemaldian asko dago ikusteko, dena ezin da ikusi, baina agian zerbait badaukazu da apuntatuta, bakoitza bere aldetik edo elkarrekin ikusteko. Zure kasuan, baduzu zerbait ikusi nahi duzuna? Bueno, ia esan bida, aurten daukagun lan, osea, nik lan egiten eta bakaleran, eta aparte, bueno, zinemaldiko konpromezuak dauzkagu kalegiak engatik eta gure horbekin gatik, beraz, ez daukat planifikazioa handia ezer ikusteko. Eri, beti gustatzen zait, konkurtsoan dauden filme batzuk ikustea, eta baita ere, ba, retrospektibak ere ikuste asko gustatzen zait. Beraz, espero dut Jack Beckeren zerbait ikustea, baita ere, agian Horizontes Latinoseko zehozer ikustea, adibidez, Tabakalean egon zen joan den urtean erresidente bezala ikus miraberriaken mutil bat, orain ez dut gogoratzen Pablo Álvarez, ez, bai, eta dauka aurten pelikula hori ikustea gustatuko litzaidake, Kiro Russo orain Tabakalean ikus miraberriaken residente bezala dagoen beste mutil batek dauka Viejo Calavera hori ere ikustea gustatuko litzaidake, pixkat, bueno, Zure kasuan, zure zerrenda agian, ez dakit lasaiago zabiltzan, ez? Ba, bueno, egia esan, Maria bezala ez dute zerbeiratu, ze ostegunera arte nik uste ez dugula denbora handirik izango zer ikusteko. Baina, bueno, nik atzu ikusi nun Mia Hansen Loven Elabenir, eta asko zutzaidan. Batez ere pertsonaia, emakume honen pertsonaia, eta ez dakit, klitxetatik kanpoko pertsonaia dela iruditu zitzaidan, orduan gomendatuko nuke. Eta, bueno, gogoanekan ikusteko El Ornitólogo, Joao Pedro Rodríguez izeneko portugues baten filma da. Eta, bueno, ebai, ba, euskaldun batzuen pelikulak, David Aguilarren Mara-Mara, ez dudana aukerarik izan ikusteko, eta Iragangunea Berlin ere ikusi nahi nuke. Bintzat, zerrenda baduzu, gero, betetzen duzuen edo ez, ja beste kontu bat da. Ba, Mara-Mara aipatu duzu, eta injustu guk egunero bideokritikak izaten ditugu, eta filme honen bideokritika segidan zuek agortu eta berehala ikusiko duguna, aipatu duzun bezala, David Aguilarrek zuzenduriko filma da, eta Gazte Zuloko lagunek egun digute bideokritika, baina lehen da bizi, eskerrik asko guren izateatik, eta ostegun arte bada ere, ba, animo. Alduzuen moduan eraman eta lan egin, baina baita ere aixi heldi pixkat izan.